Tximista baten sigisagak esnatzen du. Gaua da, euri ari du. Komuneko argizuloan entzuten du euritanten hotsa. Etxe osoa ikuskatzen du, dena ondo dagoela egiaztatzeko. Laura dira sukaldeko erlojuan. Goizeko 7 New Yorken. Automatikoki kalkulatzen du. Beti egiten du. Beti pentsatzen du zertan ariko diren. Semea, lotan oraindik. Emazte hoia, zintan korrika edo ohean editatzen, beti ohean editatzen zuen. Agonduta, bururdi erraldoi batean etzaten zen. Bururdiak peluxezko hartza ematen zuen, senarra deitzen zion.